oso poronak, asko disfrutatu irurok eta hori, indarrak hartu ditugu berriro hona etorteko lanera eta oso gustora. Paseko gauza hori, Judiana kanpora inglesakin, baina bebai, ez dakit, ondartza, tokiren batera edo, aterako nago mobi eta graba ingo nago. Da, nik uste, berez dagoe Northern Beaches barruan diela Sydney ondoko kosta da berez. Gero daukotzu hiriburua dela Sydney eta gure oso zapoteru maten urbiltzia edo hor daukotzu oso gertu eta urbildu gare, baina egunerokotasunerako oso ondo da. Kaixo Naia, zer moduz? Apa, oso ondo, oso gustora hemen. Ja, Indonesiatik guelta merez Australian? Bai, oin dara justo azte bete guelta ginen, gauzarrak hemen pastako gure lagunekin, eta oin oso gustora, justo guda da, bero larrei, baina bestela ondo. Eta, Indonesian zetan ibili zai? Justo daukogun, hona etorri ginean iraian, nire kuadriako bat, hasi gaten esaten, etorri bizala gabonetan, eta nik ez da, eta ziren nagoen sinisten. Baina hori, geratu ginen, elkartuko ginela gabonetan tokiren baten, eta Australia elzia oso garestixa da, eta gero bai, guri bazeko gauza hori urteteko gabonetan, igual eta lau Australiatik kanpo pasetia, orduan, elkartu ginen nire kuadriako egin Indonesian, eta oso poronak, asko disfrutatu irurok, eta hori, indarrak hartu ditugu berriro hona etorteko lanera, eta oso gustora. Aipatu zumuan, irailetik, ja, Australian bizi izaten, ja, egokituta guztiz? Bai, gizara ezberdina dela, osea, oso posigaz, kriston kuadri egin du gainera, asko euskaldunak, eta hori, gure egunerokotasuna, gure ohituretan oinarritzen da ez, baina euren egunerokotasuna bai da nahiko desberdina, adibidez igual goiziko, eurak nik uste dut itxen dabiela askotan bizitza gehiago lan aurretik, goiziko 6etan, igual lan ostian baino. Elkartzen dira goiziko 5etan, goiziko 6etan egun sentia ikusteko eta euren artean egoteko, eta gero igual atzaldian, Euskal Herri dagoen ambiente hori hemen ez dago, zero. Orduan ezakit, alde hortatik bai da pixkatu, igual, elkartzen gare justo Euskaldunak, Espainiako bestetoki batzutakoak bai daz, eta hori, gure artean eusten gare. Eta horko inglesera ja, belarretxak eta oituta edo? Oso zaila da, nik uste dut, nik isen desberdina zala, baina, gure inglesa, neria etzan beste munduko esebez, baina, ikastolako inglesa, danok erutun duguna ez, gutxo grabera. Baina, hona etorri nintzen eta, kontoratu nintzen, inikixela esebez, hemen inglesana bala ulertzen esebez, eta zieran lanian eta, txarto. Ezkeraz gauza batzuk eta nik uste askotan ez dabila itxen besta esfortzua zuk ulertzeko. Hobetu dugu inglesa, baina inglesa australianoa, ez. Bikotek egia da bisok zauzai horrezta? Bai. Zer dela eta aventura hau? Berez, asko galdetu ez zidan, ikusten ez zaukola besta kristona azalpenik. Aurreko urtean justo, bisok ibili ginen lanian, hori, diru pixkatitzen, azkenean hona bai etorri bizare, hori, zerrekin. Eta lanian inguzela, komentetan ginen, hori, justo igual bai dala momentua edo, bai egin guzen bastante motibo eta, gero aurrera bestela kontauko, baina hori surfakin eta pixkat, paseko gauza hori, Judiana kanpora inglesakin, baina bebai, ez dakit, ondartza, tokiren batera edo, eta hori bileginen gueltaka, eta, goiz Australia. Gero, asko egin daue bai, hemen egon dala ezagutzen dugun gentia, eta azkenean horrek asko induzko, asko eragonduzko. Zuen ingurukoen esperientziak eta aurrez bizi izan dakoak, bebai, ez da, bultzatu dutzu? Bai, asko, osea, guaz eginen justo hori, surfian egin dala 2 urte, eta iparreskolakoak, debakoak, hemen egon die 3-4, eta hortik hasi pixkat, gero arrasteko beste mutiko bat ezagun aurrek urtean hemen, eta berekin egoinen berbetan, gero nik ezagutu nagoen beste bi egon zila bai egin dela urte asko. Eta, ez dakit, azkenean, azten zare komentetan Australia zela, eta uste baino jente gehiago egon da hemen, gainera gabala honen bebai egon die pare bat, eta hori, entzun dain esperientzia honak bai, jentia gainon dugun bada, hain gaizkiz gare egon. Avalon Beachen zauzei, gutxi gora bera kokatu iguzu mapan nun dauen eta zelakoa da inguru hori? Aterako nago mobi eta graba ingo nagoen. Da, nik uste, berez dagoe Northern Beaches barruan diela Sydney ondoko kosta da berez, eta nik esan nagoen dela, esan duztienagatik bai, Australiako kosta aberatxena, gutxi gora bera bai. Eta ikusten duzun, etxe batzuk, gauza batzuk, ez dut wow. Eta nik uste, aberrean azogan estatu batuetan, baina komenta guztienagatik bai da, pixkat estatu batuak zen, en plan, daz, etxetxuak, ez dago edifiziorik, ez dago ez, danari etxetxuak. Eta gero dago ondartza luze bat, orduan etxetxua doiz
ondartzetan ondartzen gogatuta eta barrurutza bai. Orduan ezagik, niri ambienti asko gustakat gainera hori, dukot dana gertu, dana ondartzetik gertu, eta gugongaren bizitzen hostal hortan bebai zagon hemen ondartzetik gertu. Orduan hori izan, nik ezkiruriko nago nolan, gero dugu kristona kantilabak, kriston ondartza, iluna barra egun sentia dana, dana. Eta oso lasaia bebai, hori topetan ginoela bebai, ez dela, gero daukotzu hiriburua dela Sydney, eta hori oso zapoteru maten urbiltzi edo, hor daukotzu oso gertu eta urbildu gare, baina egunerokotasunerako oso ondo da. Surfa bai aipatu duzu, hortarako leku aproposa. Oso aproposa, badauko bai bere gauzak, niretako batzutan larriko handiako latuak, eta gero dazena marrazuak, eta ni hasieran izaten, nik uste dagoen hasieran, nintzela sartu behar uretan, lehenengo hilabetian. Heldu nintzen, eta niena sartu behar gainera, justo, heldu biginean, ginguzen Indonesian, eta gure ondoko plaian, hori, ezagutzen da, dien orzen bitxiz, eta daz, herri txiki pilo bat, jarraian, ordan daukotzu plaia pilo bat, ibiltzen ganela, hortik. Eta ondoko plaian, 15 urteko mutiko bat jantzaban marrazuak, holan, eta gero, hilabetera, beste, ibiltzen nila mendipi bat, eta gugin guzemin uretar sartzeko, eta derrepente marrazua nahi zidenia. Ordan, toki hona bai da. Niretako batzutan, hori oso handia, korriente asko, marrazoko bultaka, nik benetan uste nagoen indala urte batzuk nintzela izango gaiolako itxaso baten sartzeko. Eta hori ze dago, abisu bereziren bat marrazuen dako? Bai, daz, ondartzean eta ondaz zirenak. Orduan, urbiltzen dan bakoitzian berez marrazo bat, zirenak salta bitzen da, klaro. Berez, berando ikusten badago edo, ondartzetik oso gertu egoten bada, zirenia jorduko eta zu uretatik urten orduko, askotan berando izaten da. Gertu ez dala beti zeo zepazetan eta, baina, gupa dugu paktua dela, uretara sartzen garen bakoitzian, ezin dugula hitz egin marrazun inguru. Eta surfak turista asko erakartzen ditu? Leku turistikoa da hori? Bai, nik esango nagoen baiet. Hori, eta gero bai dela hori izaututena toki nahiko aberatsa zentzurtan, eta bazagitea, adibidez Euskal Herrian bai, badagu jentia daukole igual Donostin edo etxia, nik uste bai konpareta bat pixkat horrekin. Dela, tipo, ez dau, nik ez nagoen esango ez da hainbeste jente bizi dela hemen urtean ziar, baina dauki asko udako etxia moduan. Eta jente asko lanera bai, joaten da, ez da? Bai. Zuen moguan, kasu honetan, edo... Bai, izan denagatik, guri bai, gomendatu zuzkuen toki hau hori, etxe asko da hemen, etxe oso handiak, eta behar da, ez da dit, daz, justa dugu lagun bat, abiela lanian piztinak itxen, tipo jardinetan eta piztinak itxen. Gero, deitzen dago hori bai, dago bastante esleituta, mutiak zinbida bien, tanzik zinbida bien, orduan, muti askotan, jardina eta itxeko. Kanpo alde dana, belarra moztu egizer, askotan neskak ditxegunin lana, baina, eurak eskatzen dago beti mutil bat. Eta, gero, zer behar da bienia, zerbait garbitzia, edo zerbait ez dakizzer, neska bat eskatzen dago. Eta zuek, adibidez, ze lan ezabitze egiten? Abiligare gauza askotan, hasieran gonintzen jatetxe baten, eta gero ordutegi aldetik eta aldatu nagoen, gonintzen bai garbitzen, eta ikerango zen, egonda lan askotan. Baina, gehien bat, etxien kanpoko aldiak konpontzen, etxe asko da zimen, eta askotan behar dago laguntza asko. Eta, igual lur bat desmonta, monta, jardina txukundu, belarra moztu, eta hori bertan, buelta gara Indonesiatik eta gabitziz frutetan. Baina, azkenengo lan egiten zen, nik dut ikerna lurrana eta neria garbitzen. Eta aurrera begira, hor guztua zauzei, noiz arte gatuko zai? Hori oso gustora gauz, baina garen bebe bai negua ezaten dago gorra izaten dela. Zekaro, oinazi dauda, gaina ikustu eta arrastatzen lurra eta dana dagoela, orda ez dagoze bueltatzeko inbertan gogoan dirik, baina egisa da bai, gero, falta kontatzen dutela jentia eta gauza ditutela bebaian, orduan, udarako, printzipio, egongo gare. Dana ondo badoia, bai. Oso ondo naia, mila esker, zuen esperientzia gurekin partekatzeagatik. Plazer bat. Zuei. Segi disfrutaiten. Gero arte. Agur.